Bueno, kaixo, Juanjo Lasagarre naiz, eta hau da mamu eratortzeko moduak, jaka beka eman zidaten eta liburu hau egin dut. Irakurleak hemen aurkituko du, bi adar aurkituko ditu eta bi adar horiek gurutzatu egiten dira, ez? Nolabait ere, biktima eta hiltzaile baten historia aurkituko du, eta baita ere aurkituko du idazle bat novela bat kontatzen. Edo, novela bat idatzi nahian edo novela. Eta orduan, hor bi gurutzaketa horiek, edo bi adar horien gurutzaketak osatzen du novela, ez? Eta, irakurleari eskatzen dio pazientzia pixka bat, ez novela astuna delako, ez, nahiko azkar doa, baizik eta, kapitulo bakoitzean, ez dakite, teknika literario desberdin bat aurkituko duelako, eta nolabait ere pixkat ohitu behar duelako, bigarren lerrorako ohituta egongo da, eta nik uste erraz korritzen duela novelak hori uste dut.